kasu honetan zera ikusiko dugu. Dokumento baten edo artxibo baten kopia nola egin. Horretarako, artxiboa, dokumentoa, hautatu egiten dugu eta eskuin botoiarekin klik egin eta erabiliko dugu egin kopia bat aukera. Hori eginta, besterik gabe, sortuko da artxibo berri bat, berez izena jarriko dio adibide, izena geneukan izenaren fitxategiaren kopia eta jarraitu baino lehenago gauzatxo bat nahi dut argitu. Kasu honetan kopia bat egin dugu eta aurreko bideo batzuetan ikusi dugu lasterbideak nola egin. Bi aukera horiek ezberdindu behar dira ongi. Lasterbide bat egiten dudanean, lasterbidea irekitzen baldin badut eta aldaketa bat egin, aldaketa hori jatorrizko dokumentoan ere eginen da. Hau da, jatorrizko dokumentoa aldatu eginen dugu lasterbidetik. Kasu honetan kopia bat egin baldin badugu, fitxategiak ezberdinak dira. Eta nik dokumentu honetan, adibidez izen aldatzen baldin badiot. Adibide berria. Eta aldaketaren bat egiten baldin badu dokumentu horretan, euskeratuko dut. Eta adibidez ezabatu diapositiba bat. Hautatu eta ezabatu. Izten dudanean dokumentu hau, jatorrizko dokumentoa ez da aldatu izanen. Jatorrizko dokumentoa gaztelaniaz dago, bigarren diapositiba hemen dago, eta noski dokumentu hori ez da aldatu, dokumentu ezberdinak direlako. Ikusi dugu ere izena nola aldatu, aldatzen aldiogu izena sortu denean dokumentua irekita, nik egin dudan bezala, edo baita ere eskuin botoiarekin klik eginta aldatu izena aukera erabiliz. Hemendik ere aldatzen aldiogu izena. Adibidez eta edozein gauza jarri. Eta bukatzeko nahi nuen komentatu kopia bat egiten dugunean, dokumento baten kopia bat egiten dugunean, non sortzen da dokumento horren kopia. Hasiera batean gauden karpeta berean. Hau da, jatorrizko dokumentoa zegoen karpeta berean. Egingo luke kopia nire unitatean, bakarrik nire nagoen karpeta honetan editatzeko aukerarik ez baldin badut. Ikusteko aukera bai, baina editatzekoa ez. Kasu horretan, kopia bat egiten baldin badut eginen luke nire unitatean. Baina, printzipioz, editatzeko aukera baldin badut karpetan, eta hori izango da normaleena, karpeta berean eginen du kopia hori. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.